Malen Atzarekin gaude hemen, Amurrian txokian, Aiara Gazte Music Fest jaialdi bukatu berritan. Orduan, lehenengo galdera, Malen, zemuz joan da kontzertua? Ondo, oso ondo. Ni gustora eta nire ustez hemen gauden guztiak ere oso gustora. Nahiko lasai orain eta ondo. Amurrian txokiaren 20. urteurrena ospatzeko izan da kontzertu hau. Zuk leku honetan bertan aurkeztu zenuen zure lehenengo EPA. Orduan, ez dakit berezia den ona bueltatzea. Jo, beti esan dugu hemen aurkeztu genuen EPA izan zela, kontzertua bera izan zela oso ona, eta goratzen dugu oso ondo, eta hemen egotea berriro, guretzat, lujoa da, ez? Ta, ni laudiokoa naiz, eta laudion oraindik ez daukagu aukera hori, eta ea aurrerago ez dakit albumen bat ateratzen baldin badute edo, bertan aurkeztu dezakedan. Eta horretaz ari garela, ez dakit esku artean proiekturi daukasun, une honetan, badakigu hor badagoela zertxo bait, orduan zerbait aurreratu aldi guzun? Xabi Basterrarekin lanean nabil oraintze bertan, Aiara aldea ekintzen faktoriak atera zuen beka bat lortu genuen, eta horrela aurrerapen bezala edo, otsailaren 22an izango da aurkezpena, beraz gonbidatzen zaituztegu hurbiltzera eta beste guztien lanak ere ikustera. Eta bukatzeko, eta gidoitik kanpo Malen, gazte pilo bat ikusitu hemen eszenatoki gainean, zurekin elkarlanean, sinergia oso politak sortzen. Ze balorazio egiten duzu Aiara aldean dagoen gazte eszena musikal honetaz? Lehen holtzan esan dut ere, aukerak eta espazioak behar ditugu, eta ikusten da, eta gaur ere ikusi da gazte pila bat gaudela musikan sartu da, eta bai beste arte disiplina batzuetan. Eta, esan dakoa, aukerak behar ditugu, beste kanpotik ekartzen dituzten artista guztiek dituzten aukera berdinak nahi eta behar ditugu. Eta, hemen ere musikari onak gaudela eta artista pila bat daudela eskualdean. Mila esker Malen, eta ikusiko zaitugu berriro holtza gainean. Zuei, agur.